Denbora asko damakit kanalen bideoikin gabe, eta horren arrazoia da, batez ere, Zaldibarko zabortegiko hondamendia gertatu zanetikan, horrekin nabilela bueltaka eta horri buruzko bideo bat egiteko gogoa neukala. Ez da bat ere erresa izan, ja hilabete pasada gertatu zanetikan zabor jausiana, eta etengabe informazio berrik ateratzen jundianez, eta gauza pila bat dagonez gertakari horren ingurun, ez nun asmatzen zer kontatu edo nola kontatu erabakitzen. Eta ez neukan gogorik gai hortatik kanpoko beste bideo bat egiteko. Orduan, hilabete eta piko baldin badamakit bideoik egin gabe, hori da arrazoia. Eta bideoakin hasi aurretikan ohartxo batzuk eman nahi dizkizuet. Lehenengoa da, bideo honek ez daukala informazio berririk, kazetari batzuk eta edabide batzuk iruditzen zait kriston lan ona egin duela gai honen ingurun eta egiten nahi diala. Eta ordu nik egin detena izan da, ja publikatu dian albisteak edo argitaratu dian informazio horiek bildu eta bideo honetara ekarri. Dena ere ez dut sartu, ze atera den guztia kontatzen hasiko banintz, ez dut bukatzen inoiz. Baina laburpen moduko bat egiten saiatu naiz. Hortaz aparte, esan nahi dut baita ere, informazioa egoteaz gain, bideoan nire iritzia ere egongo dala. Orduan ez da informazio puroa bakarrik, nire ikuspuntua ere sartu dut. Ikusten nahituko zeaten bezala, bideo luzea da, orduan, patxada sartu, interesa baldin badaukazue gaiean, denborakin jarri eixerita bideoa ikusten, eta, egin detena da, 5 zati diferentetan zatitu dut bideoa, hemen onduan jarriko izkizuet zein dian atalak, eta jarriko dizuet baita ere atal bakoitza bideoko ze minututan o ze garaietan hasten dan. Orduan, interes bereziren bat baldin badaukazue justu gai bati buruz, edo nahi baldin badezue bideoa zatika ikusi, hemen daukazue bakoitza noiz hasten dan. Eta hori guztia esan da, bai, bideoakin hasiko naiz. Aurreko otsailaren 6an zabortegiko hondamendia gertatu zanen, lehenengo momentutikan bi lehentasun nabarmendu zian. Alde batetik A8 autobidea garbitu eta berriz ere irikitzea, eta bestetik desagertuta zeuden edo desagertuta egon zitezkeen pertsonak aurkitzea. Bi horiek izan dira hasieratikan markatu zian lehentasunak, bai publikoki eta alde guztitan. Gero praktikan zer ikusi dugu? Praktikak erakusten diguna da eta realitatean ikusi duguna da, urrengo goizerako autobidea A8 ja irikita zegola eta pasabide bat eginda zegola, eta aldiz hilabete beranduago oraindik ez dituztela aurkitu, ez dakigula ezer desagertuta jarraitzen duten bi langile hoietaz, Joakin eta Albertotaz. Baina lehentasun moduan hoiek jarri zian hasieratik eta hoiei buruz hitz egingo dut. Alde batetikan esan bezala daukagu autobidea garbitzeko lehentasun hori. A8 EAEko errepiderik garrantzitsuenetarikoa da eta Zaldibarko zabortegia erori zanean sortu zan kolapsoa kristona izan zan. Horregatik, lehenengo orduaitan argita garbi esaten zan trafikoa berriz ere bideratzea eta bide hori irikitzea lehentasun garrantzitsu bat zala. Eta nik uste hoi argita garbi hola dala eta gerora ere ateradian testigantza ezberdinek hoi agerian uzten dute hala izan zala. Adibidez, hasierako orduaitan erreskatean ibili izan suhiltzaile batek argi aldizkariari emandako elkarrizketa baten, hori da alde batetikan salatzen zuna, ez? Beraiek erreskate lanetan aritu ziala zabortegiaren goiko zatian, eta amiantoaren albistea aterazan momentuan, gero hitz egingo dugu horri buruz, amiantoaren albistea aterazan momentuan, beraiei esan zietela gelditzeko eta lanak eten zituzten, bilaketa lanak eten zituzten, eta suhiltzaile honek salatzen duna da, beraiek kamioian erretiratzen aizianean, ikusten zutela beheko zonan, karretera garbitzeko zona hortan, oraindik jendeak lanen jarraitzen zula. Eta halaxe izan zen, ostiraleen esnatu gineneako bi albiste geneuzkan, batetik amiantoa agertu zela eta bestetik bidea irekita zegola eta autobiatik pasatzea posible zela. Errepidea garbitzea eta errepidea babestea lehentasuna dela ikusteko beste adibide bat ere badaukagu eta da handik egun gutxitara aterazan beste albiste bat. Oraindik ez genekigunean ezer erreskate operazioari buruz eta zer egingo zan zabortegiarekin edo nola landuko zian gauzak, hori dena airean zegoenean oraindik Bizkaiko Diputaziotikan aterazan albiste bat esanez, pareta bat eraikiko zala autobidea behintzat babesteko eta segurua izan zedin hortik ibiltzea. Beraz, beste ezerren inguruan informaziorik eduki gabe, behintzat bagenekien autobidearekin ze gertatuko zen. Eta autobidearen kontuarekin nahi behintzat pertsonalki nahiko kezkagarria iruditzen zait lehentasun moduan markatzea, ez? Hain azkar garbitu eta hain azkar irekitzea eta orain ere irekita mantentzea.
zenbateko segurtasuna dauka horrek, ez? Hori da nere galdera. Etengabe esaten digute zabortegian geratzen dian tona guzti horiek ez daudela guztiz seguro, oso inestablea dela eta horregatik lan batzuk egitea zaila dela, inguruan zeuden baserri asko ere desalojatu egin zituzten eta inguruko gune batzuk ere itxi egin zituzten jendea pasaetze edin, eta hori guztia egiten zuten bitartean, ehundaka eta milaka kotxe pasatzen dian azortzia, irekita dago eta irekita mantentzen dute. Ez dakit, ni behintzat ez dio zentzurik ikusten eta segurtasun aldetik benetan kezkatzen hauen zerbait da. Bueno, eta autobidea irikitzeko lehentasun hori berehala konpondu zenez eta orain ere, ia normaltasunez erabiltzen dugunez errepidea, handik aurrerako adierazpen guztitan, bai ja hasi zen nabarmentzen lehentasun bakar bezala, desagertuta dauden bi langile hoiek aurkitzea. Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze izena dute, oraindik ere, hilabete beranduago ere, desagertuta jarraitzen duten langileek. Baino etzian bi langile hauek izan zabor-jausiak kaltetutako bakarrak, besteak beste Joaquinen semea bera zauritua aterazan, eta Joaquinen lehengusu batek ere, justu salbatu zuen bizitza, berak ala esan da behintzat, kamioian lanean ari zala, Joaquinen deia jasozulako abisatuz lurra mugitzen ari zala eta handik ateratzeko. Orduan, beak emandako azalpenen arabera, kamioitik salto egin zuen eta ikusi zuen zaborrak nola eramaten zuen eta nola iristen zuen kamioia. Eta ez dago sobran gogoratzea, zoritxarrez Joaquin eta Albertoren kasuak ez dirala kasu isolatuak. Euskal Herrin egunero aigea entzuten lan istripuen albisteak eta lanean hildako langileak pilatuz doaz, prekarietate eta ustelkeriz inguratuta. Esan bezala, autobidea garbitu ondoren egindian adierazpen guztitan, behin eta berriz errepikatu dana da, lehentasun garrantzitsuena bi desagertutako langile hauek aurkitzea dela. Eta ordezkari instituzionalek ere behin da berriz errepikatu dute, familiei babesa eman dietela eta alboan izan dituztela lehenengo momentuetatik. Bi desagertutakoen familiek ordea kontrakoa esaten dute. Lehenengo momentutikan ateradia esanez, administrazioaren gandik ez dutela inolako babesik sentitu, ez dutela informaziorik jaso, alboratuta eta baztertuta sentitu direla. Twitterren esan dute, El Correo edo EITB bezalako edabidetan ere agertu dira hori esanez behin eta berriz, eta martxoaren 3an Beltran familiak komunikatu bat aterazun erreskate lanen zuzendaritza politikoa salatuz. Deskoordinazioa, nahikoa baliabidez jartzea, eta oso salaketa gogor eta konkretuak egin zituzten komunikatu hortan. Eta deskoordinazio honen beste adibide moduan, Joaquin Beltranen anaia eta lagun batek ere salatu dute hasieratikan egon diala bilaketa lan horietan parte hartzen eta koordinazio falta izugarria izan dela. Eta aipatzen dute bereziki mingarria iruditu zaiela, Berter Recycling zabortegiaren kudeak eta daukan enpresako ingeniaria 8 egun pasa arte ezagertu izana bertara. Mendia erori da eta A8 moztu du eta desagertutako jendea egon daiteke. Hoi izan zen lehenengo momentuan jaso genuen albistea. Larrialdiko hasierako momentu haitan laguntzera juntzan suhiltzaile batek ere hala salatu du Berria egunkariaren bidez. Larrialdi deia jaso eta martxan jarri zianen ez zieten abisatu han aurkituko zutena etzala lurra, zaborra baizik, eta zaborraren artean gainea amiantoa egongo zala. Suhiltzaile honek salatzen duena da jakin izan balute oso modu diferentean prestatuta jungo ziala larrialdi egoera hortara. Amiantoa lehen ere aipatu dugu eta hauxe izango da zabortegiaren inguruan pilatzen jungo dian irregulartasun guztien artean lehenengoa. Amiantoa pilatzen zan Zaldibarko zabortegian, eta horren inguruko abisurik ez zuen inork eman, A8 nahikoa garbi eta berriz irikitzeko moduan egon zen arte. Osalaneko langile bat izan zan amiantoaren presentziaren berri eman zuen lehenengo pertsona. Amiantoa sustantzia arriskutsua da, modu berezi batean almazenatu behar da eta babes neurriak hartu behar dira berarekin lan egiteko. Nola da posible horren inguruko abisurik lehenago ez eman izana? Amiantoaren kasuan ere irregulartasunak bat baino gehiago dira. Hasteko, Beltran de Heredia segurtasun sailburuak adierazi du bere departamentuak etzekiela han amiantoa zegoenik. Ingurumen sailak ordea bazekien, Iñaki Arriola ingurumen sailburuak amianto kopuruaren inguruko datuak ere eman ditu Jaurlaritzan. Beraz, Jaurlaritzako departamentu batek bazekiena, besteak etzekien. Irregulartasunekin jarraituz, Berria egunkariak emandako informazio baten arabera, Zaldibarko zabortegian ez zuten amiantoa modu egokian behar den bezala almazenatzen.
Eta amiantoari lotutako irregulartasunekin bukatzeko Argia aldizkariak argitaratutako beste informazio bat ere aipatu nahi nuke. Argiak egindun ikerketaren arabera, Arriolak berak emandako datuen arabera, zabortegiak amiantoa jaso zuen 2012tikan. Baina, ingurumen departamenduak emandako baimenei begiratzen balin badiegu, ikusten dugu amiantoa jasotzeko baimena 2013an hasten zela. Nahiko kuriosoa izaten nahi da, hitzen bat erabiltzeagatik, Argiak kaleratutako informazio hau izaten nahi da jarraipen guztia. Ez dizuet dena zehazki esplikatuko, nahi balin badezue, Argian sartu eta gomendatzen dizuet irakurtzea, baina pixka bat ulertzeko hau litzateke eskema, ez? Argiak esandako informazio hori kaleratu zuen. Eta ingurumen sailak Twitter bidez arrazoia erabili zuen Argiaren informazio hori okerra zela esateko. Baina Argiak beste informazio bat kaleratu zuen arrazoi hori gezurtatuz. Eta orduan ingurumen sailak berriz ere Argiarekin harremanetan jarri izan B arrazoia erabiltzeko. Eta orain puntu hontan gaude, Argiak beste informazio bat kaleratu du B arrazoi hori ere gezurtatuz eta baliogabetuz. Beraz badakigu amiantoa zegoela zabortegian eta hori ofiziala da, hala dago konstantzia, baina amiantoaz gain beste sustantzia arriskutsu batzuk ere bazeuden Zaldibarko zabortegian. Zabortegiak kudeatzen duen Berter Recycling enpresaren historian pixka bat begiratzen hasi ezkeo, irregulartasunak berehala agertzen dira. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegiak 2015ean eman zuen epai batean esaten da ikertzen eta epaitzen ari dian enpresa batek adierazi zuela PCBak hondakin toxiko eta arriskutsu batzuk eramaten zituztela Zaldibarko zabortegira. Eta epai horren ondorioz Berterrek ere izan zuen multa bat. Ikusten da beraz, alor judizialetikan ere baieztatuta dagoela irregulartasunak bazeudela Berterreko zabortegi hontan botatzen ziren sustantzien inguruan. Eta horretaz gain, oain gertatu dan hondamendi honen harira atera dian testigantza batzuk ere hoixebea baieztatzen dute. Berria egunkarian izenik eman gabe elkarrizketatu zuten kamioilari batek esaten zuen beak denetarik bota izan dula Zaldibarko zabortegira. Inork nahi ez zituen zaborrak bukatzen zutela Zaldibarren. Amiantoa, material korrosiboa, sua oso errex hartzen duten materialak, dena nahastuta eta kontroli gabe. Inguruko herritarrek ere esaten dute askotan ikusten zituztela kanpoko matrikulak zituzten edo urrutiagokoak zian kamioiak herrian zehar galduta. Beraz pentsa dezakegu bertan botatzen zan zaborra, ez zela ingurukoa bakarrik, kanpotik ekarritakoa ere bai. Eta guzti honetaz gain, zabortegian botatzen zan hondakin kopuruarekin ere badaude irregulartasunak. Hau da, zer botatzen zen galderari, zenbat gehitzen zaio. Arriolak legebiltzarrean egindako adierazpenetan esatezun ez dagoela muga legalik zabortegi bat betetzeko erritmoari dagokionean. Beti ere ingurumen sailak emandako baimenak esaten duena betetze baldin bada. Gara egunkariak argitaratutako informazio baten arabera hortxe dago koxka. Zaldibarko zabortegiaren ingurumen baimenak hondakin mota batentzat muga konkretuak ezartzen ditu eta Arriolak berak emandako datuak oinarritzat hartzen baldin baditugu, muga hori ondotxo pasa zuen Berterrek. Esan bezala, datu hauek ofizialak dira eta Jaurlaritzak berak emandakok dira, beraz, Jaurlaritzak guzti hau bazekien. Oain arteko guztik ikusita, nahiko evidentea da Zaldibarko zabortegian irregulartasun pila bat zeudela, batzuk epai bidez ere jasota agertzen dianak. Hau horrela izanik eta jakinda zabortegiek gure osasunean eta ingurunean eragin dezaketen kaltea zenbatekoa dan, galdera da. Berter enpresa pribatu bat da, bai, baino denon ongizateaz arduratu beharko lukeen Jaurlaritzak ezin altzuen hau modu hobeago batean kontrolatu. Nahikoak izan aldira orain arte egindako kontrolak. Seguru gaude? Zaldibarren gertatutakoari buruz hitz egiterakoan Jaurlaritzak behin eta berriz errepikatzen duna da enpresa pribatu baten kontua izan dela eta beraiei dagokiela honen kontrola eta jarraipena egitea. Eta nik uste importantea dela puntu honetan gogoraraztea hau zergatik den horrela. Izan ere, 2000 urtean, Ibarretxe lehendakari zela eta Josu Jon Imaz industriako kontseilari zela, hau horrela izateko erabakia hartu zen. Ekonomia eta industria sustatzeko plan baten baitan, erabaki zen, arriskutsuak izan zitezkeen jarduera industrialak egiten zituzten enpresen gaineko kontrola, batez ere enpresen esku geratuko zela, administrazioa pixka bat alboratuz. Industria sustatzea zenez helburua, bide hori errazagoa egitea zen proposamen honen asmoa. Eta orain,
Horixe bera da, Arriolak edo Urkulluk Zaldibarko zabortegian gertatu denaren inguruan erabiltzen duten argudioa. Gogoratu dezagun bide batez, Josu Jon Imazek PNV-ko Euskadi Buru Batzarreko presidentzia izan zuela eta gaur egun Repsolen kargu garrantzitsu bat dula. Dena den, kontrolaren pisurik handiena enpresen gain baldin badago ere, Jaurlaritzak egiten ditu tarteka ikuskaritzak dena ondo doala aseguratzeko. Lehenik eta behin, detaile importante bat esan behar dugu. Eta hori da, Jaurlaritzak aldez aurretik abisatzen zituela bisita hauek. Planifikatutakoak dira, aurreikusitakoak. Zerbaitek ondo funtzionatzen duela eta irregulartasunik ez duela konprobatzeko, niri pertsonalki ez zait oso modu ona iruditzen aldez aurretik bisita horren abisua pasatzea. Langileek ere aitortu dute ikuskaritza horietarako zabortegia prestatzen zutela. Esan dute adibidez, txatarra erosten zela eta nahita pilatzen zela leku konkretu batzutan, irudikatzeko zabortegian jasotzen zian hondakinak ondo sailkatu eta bereizten ziala. Eta hala ere, ikuskaritzak aurretik abisatuta egonda ere, agertu zian irregulartasunak zabortegian. Ikuskaritzak egin zian, irregulartasunak topatu zian, baino ez zian hoiek konpontzeko neurriak edo isunak ezarri. 2019ko urrian egintzan azkenengo inspekzioa. Irregulartasun dexente aurkitu zian eta kalifikaziorik baxuena ezarri zitzaion enpresari. Hortaz gain, Jaurlaritzak detektatutako beste gauza garrantzitsu bat lur mugimenduak izan dira. Topografoek egindako ikerketetan agertzezan, 2017an eta 2018an behintzat lur mugimendu garrantzitsu batzuk gertatu ziala eta hoiek gertutik jarraitu behar ziala. Hau guztia jakinda, olakotan askotan gertatzen den moduan, galdera bat etortzen zaigu burura. Aurre ikusi zitekeen zabor jausia. Ez naiz ausartuko galdera honi erantzutera, baino argi dagoena da, kezkatzeko zantzuak behintzat bazeudela, eta agian beste modu batetara ere jokatu zitekela. Izan ez behar hau ez da izan Zaldibarko zabortegian gertatu dan bakarra eta lehenengoa. Urte terdi lehenago, Beltranen semeak berak izan zuen istripua, mendizati bat erori zitzaion gainera, eta azkenean bizirik atera zen, eta ez zuten larrialdietara ere abisatu, baina istripu hori gertatu zen. Eta otsailaren 6ko aurreko asteetan Beltranek berak eman zuen abisua mugimenduak sumatzen zituelako, baino lana etzeneten eta berdin-berdin jarraitu zen. Zabortegiaren irregulartasun guztiak nabarmenak dira eta nabarmenak dira baita ere erreskate lanetan egondako deskoordinazio eta arduragabekeria guztiak. Suhiltzaileak, ertzainak, osasun langileak, babes zibilekoak, lehenengo momentutikan erreskate lanetan parte hartu zuten pertsona ezberdin guztien aldetik, kexak eta kezkak nabarmenak dira. Baina arazoak ez dira zabor jausiarekin berarekin hasten, oinarrizkoagoak dira. Ertzaintzari begiratzen baldin badiogu adibidez, bestelako lan batzuetan oso ohituak egon gaitezke ertzain kopuru handiak ikustea, baina kasu honetan inguru giroari lotutako ikerketak edo vigilantziak egiteko guztira 8 agente daude EAE guztian. Nik uste dauden gabezien adibide erakusgarri bat dala, baina bueltatu gaitezen Zaldibarko zabortegiko hondamendira. Esan dugu da amiantoaren presentziaren berri etzala eman ordu dexente pasazian arte. Baina horren ondoren, amiantoa zegoela jakin zenean behintzat gauzak ondo egin zian? Ba ez. Komisiones Obreras sindikatuak salatu du adibidez, Luiziaren gauean, amiantoaren berri izan zenean, bilaketa lanetan zebiltzan brigadaren lanak etentziala, baino etzala hala gertatu A8 garbitzen ari zianekin. Hauxe bera da, lehen aipatu dugun suhiltzaileak egiten zuen salaketa. A8 garbitzen ari zan jendea, 3 ordu egontzan geldirik lanik egin gabe, baina amiantoaren aurkako jantziak iritsi zian garailean, lehen dikan soinean zeukaten jantzien gainean jantzi zituzten buzoak eta lanean jarraitu zuten. Goizeko 7 aldea, autobidearen bypassa irikitzea lortu zuten arte. Suhiltzaileek ere hainbat keja egin dituzte. Gipuzkoatik joandakoek adibidez salatu zuten egun batzuk beranduago erreskate lanetan erabilitako eta amiantoz kutsatuta egon litezkeen kamioiak oraindik ez zituztela garbitu, ez zituztela desinfektatu. Eta kezkatzeko arrazoiak izan badituzte, izan ere amianto arrastoak aurkitu dira hainbat suhiltzaileek erabilitako jantzietan. Pentsaliteke guzti honen ondoren administrazioak behintzat bermatuko duela erreskaten lan hoietan edo garbitze lan hoietan ibili den mundu guztiaren osasuna ondo dagoela, ezta? Hori ere zalantzan dago, ez dakit nola izango den, ze azkena irakurri detenaren arabera, osalanek deskartatu du operatiboan parte hartu zuten 200 pertsona ingururi
kontrol eta jarraipen berezitua egitea, eta enpresen esku utzi du erabakia. Beraz, ematen duenez, naiz eta ez dakidan guzti seguru, batzuei jarraipen bat bai egingo zaie, baina besteena ez dago hain argi. Eta egunak pasa ahala, lan egiteko baldintza hauek gainera ez dute hobera egin. ELA eta LAB sindikatuko ordezkaritza bat, otsailaren 24ean izan zen zabortegiko lanak ikusten, eta oso kezkatuta aterazian bisita hartatik. Hasteko salatu zuten Jaurlaritzako inor etzala beraiekin egon bisitan zehar, eta dena enpresaren esku utzi zutela. Esan bezala, sindikatutako ordezkariak larrituta aterazian bertatik, eta aldi berean, gutun anonimo baten bidez, zabortegian lanean aidianek baldintza txarrak salatu dituzte, sindikatuek egindako keja hori baieztatuz. Beste kezkagune nagusi bat kutsadura izan da. Alde batetik, zabortegian izandako suten ondorioz gertatutako airearen kutsadura, eta bestetik, zabor guzti horretatikan ateratako likido kutsakorrek inguruko erreka eta errekatxoetan izan dezaketen eragina, eta ondorioz inguruko lurrek ere jasan dezaketen kutsadura. Zabor jausiaren hurrengo egunean piztu zen sua zabortegian, ostiral gaueko 11 inguruan. Jendeak egun guztian zehar komentatuzun sare sozialetan, kea ikusten zula zabortegiko inguruan, baina bilaketa lanak etenda zeuden arratsaldeko 7:00 eta sutea piztu zen momentuan etzegoen inorri inguruan. Sua sortu zen momentu hoiek nahiko nahasgarriak izan zian komunikazio aldetik behintzat. Twitterren Eibarko udal gobernuaren perfilak gauza bat esatezun bitartean, esaten zuen sutea emergentzia lantaldeek nahita sortutakoa zela eta kontrolatua zela, aldi berean beste kontu ofizial batzuk kontrakoa esaten zuten eta hori gezurtatze zuten. Azkenean, Eibarko perfilak ezabatu zituen txioak eta ikusi zen sua etzela provokatua, baizik eta, gertatu zen zerbait. Eta sorrera bera nahasgarria izan baldin bazan, hurrengo guztia ere bai. Eta bitartean, inguruko herritarren kezka gorantz zijoan. Arduradun politiko guztiek lehen egunetan egin zituzten adierazpenetan errepikatu zuten behin da berriz airearen kalitatea ona zela, ez zegoela kezkatzeko arrazoirik. Iñaki Arriolak beak hala adirazizun lehenengo egin zituen adierazpenetan, 10ean. Handik egun batzutara, otsailaren 14ean, Erkorekak goizean irratian Onda Zeron egin zituen adierazpenetan ere, esan zuen neurketa guztiak ondo zeudela eta kalitate ona zela eta ez zegoela kezkatzeko arrazoirik. Baina 14 arratsaldean bertan, presazko prentsaurreko bat deitu zen, dioxina eta furano maila altuak aurkitu zialako ikerketetan. Otsailak 9 hartutako muestrei egindako ikerketen emaitzak zian hauek. Beraz, 9tik 14 egindako balorazio guztietan bazekiten datu batzuk falta ziala, eta hala ere errepikatu zuten behin da berriz airearen kalitatea ona zala. Eta 14 arratsaldean prebentzio neurriak hartzeko gomendatu zuten. Gogoratu dezagun, 7 egunetan zehar errepikatu zuten airearen kalitatea ona zala eta 14an 9ko datuak oinarritzat hartuz prebentzio neurria jarri zituzten martxan. Leihoak ez irikitzea, kanpo ekintzarik ez egitea eta Eibar eta Errealaren arteko partidua bertan bera geratzea. Hemen ere, kasualitatea izango da, astebete beranduago datozen neurketa batzuen emaitza, justu lehen mailako futbol partida baten aurretik ematea eta prebentzio neurriak orduan hartzea. Bideo hau grabatzen nahi naizen momentuan, sua itzalita dago edo behintzat ez da kerik ikusten. Baina sua itzaltzeko prozesuan ere izan da polemika. Antza denez, dena kontrolpean zegoela irudikatzeko beharra izango zuen administrazioak eta 18an esan zuen sua itzalita zegoela eta lasai egoteko. Ahots batek baino gehiagok esan zuen mota honetako suteekin komeni zela prudentziaz jokatzea. Eta ez dala hain errez esan behar sutea itzalita dagola. Eta, ahots hauek arrazoia zuten, izan ere handik ordu gutxitara sutea berriz piztu zen. Sutea itzalizala esan zutenean, prebentzio neurriak ere bertan bera geratzen ziala esan zuten. Ez datu berririk zeukatelako, baizik eta surik gabe kerik ez, beraz, kalitatea hobetuko da, logikaren arabera hartu zuten erabaki hori. Eta sutea berriz piztu zenean, esan zutena izan zen, inguruko lekuetan, gertuko zonetan behintzat, prebentzio neurriak berriz ere aktibatzeko. Sua baldin bazegon, prebentzio neurriak sua itzaltzen zenean, etzela inbestekoa. Eta irregulartasunen zerrendarekin jarraituz, sutearen inguruan ere aipatu dezakegu beste bat, argiak ateratako informazio bat. Informazio honen arabera, aire ikerketak egin dituen enpresa honek, Madrilgo enpresa honek,
ez du Europak horretarako ematen duen zertifikaturik. Beste zertifikatu batzuk bai, baina justu Europak horretarako ematen duena ez. Eta inguruan badira beste enpresa batzuk, zertifikatu hori badutenak. Beraz, galderen zerrenda luze horretara batzeko beste bat izango litzateke zergatik aukeratu den Madrilgo enpresa hau, eta ez beste bat. Ikusten dugun bezala alde batetik airearen kutsadura dago eta bestetik urarena. Hondakindegiek sistema bat izaten dute zabor artean sortzen dian likido kutsakorrak, lixibatuak bezala ezagutzen dianak, ondo bideratu eta jasotzeko, lurrean bukatu eta inguruak kutsatu ez ditzaten. Zaldibarko zabortegiko lurjausia gertatu zenean, likido hauek biltzen dituen oditeria sistema puskatu egintzan. Oditeria puskatuta, kutsakorrak dian likido horiek uretara eta lurrera doaz eta ingurua kutsatzen dute. Horregatik garrantzitsua da honen inguruko jarraipena egitea. Zentzu hontan, otsailaren 11ean osasun teknikariak egindako gomendioi kasu eginez, Zaldibarko udalak zabortegiaren inguruko eitza gauzoko bizilagun batzuei txorroteko ura ez erabiltzeko gomendioa eman zien. Sare publikotik hornitzen diren etxeek ez zuten arazorik, baina batzuk iturri pribatua zuten eta hor arazoak egon zitezken. Honek barazkiekin eta animaliekin aritzen dian herritarrentzako eragin zuzena izan zuen. Hasiera baten, bertako barazkiek ere ez jateko gomendioa eman zan, lurra kutsatuta zegoen edo ez zegoelako argi, gero neurri hori erretiratu zan, baina barazkiak azokan saltzen dituzten baserritarrek bai nabaritu zuten horren eragina azokara saltzera juntzian garaian. Eta airearekin gertatu bezala, urarekin ere mezu kontraesankorrak topatu ditugu. Ze batzutan agintariek esaten dutena eta gero herritarrek ikusten dutena ez datoz bat. Adibidez, otsailaren 10ean Arriolak prentsaurrekoan esan zuen, erreketan ez zala inolako kutsadurarik topatu eta ez zegoela arazorik. Baina otsailaren 11eko bideo honetan Eibarko erreka txuri ikusteak ez ditu bizilagunak gehiegi lasaitzen. Egun batzuk beranduago, otsailaren 17an informea kaleratu zuen ura agentziak eta esan zuen baietz, gai kutsakor batzuk topatu ziala, baino ez zirala neurri kezkagarriak eta ez zala kezka berezirik sortu behar. Eta honekin batera, egun batzuk beranduago esan zuten, lixibatuak ondo biltzeko sistema bat jarriko zala martxan, eta hortik aurrera agertzen zian kutsadura neurri horiek ere, berantz joan beharko luketela. Nik aitortzen dut, airearen eta uraren kutsaduraren inguruan ezin dezakedala gauza askorik esan, ez detelako batere kontrolatzen gaia. Ez ditut terminoak ezagutzen, ez ditut datuak ulertzen, orduan ez naiz gehiegi sartuko hortan. Baina baloraziotan sartu gabe bai aipatu nahiko nuke gauza bat, eta hori da informazioari dagokion gardentasun falta. Jende asko ikusi dut egindako neurketen eta ikerketen datu zehatzak eskatzen eta ez dituzte jasotzen. Asko kritikatu dute adibidez, ingurumen saileko Twitter kontu ofizialetik, airearen kalitatea neurtzeko erabiltzen den sistema emotikonoak izatea. Datu zehatzagoak eskuratzeko baliabideak behintzat egon behar lukete. Bideo hontan lehenago aipatu duten bezala, istripua gertatu zen momentutikan, ordezkari politikoek, ordezkari publikoek, asko insistitu dute ideia batetan. Eta hori izan da, zabortegia enpresa pribatu batena da, eta beraz, istripu honen ardura enpresa pribatu horrena da. Eta bai, egia da zabortegia pribatua dela, baina hondakinen kudeak eta esku pribatuetan uztea erabaki politiko bat da. Eta zabortegien gaineko kontrol publikoa minimora murriztea ere erabaki politiko bat da, lehen ikusi dugun bezala. Eta gainea, kudeak eta pribatu honen atzean dauden izenak begiratzen haste baldin bagea, segituan ikusiko dugu pribatu eta publiko arteko konexioak asko diala. Konexio hauek ikusteko alde batetik Berte Recycling enpresa kokatuko dugu, beste batetik PSOE eta beste batetik EAJ-PNV. Hiruki honen bueltan harreman eta lotura pila bat topatu daitezke. Bideo honetan ez ditut lotura guztik aipatuko, ze bestela ez nuke behin bukatuko, baina benetan interesatzen baldin bazaizue, jakin martxoaren batean berriak adibidez reportaje oso txukun bat aterazula honen ingurun, lotura utziko dizuet deskribapenen, edo Twitterren Aoztar Zelaietaren perfila jarraitzen baldin badezue adibidez, holako informazio oso interesgarria ateratzen du. Jose Ignacio Barinaga, Berte Recycling enpresako sozio nagusinetariko bat. Enpresa munduan ibilbide oso luzea dauka eta besteak beste eraikuntza munduko enpresetan ibilitakoa da. Barinagak Eibar inguruko hirigintzako proiektu askotan parte hartu zuen, Iñaki Arriola alkate izan zen garaian. Iñaki Arriola ingurumen sailburua da gaur egun, PSOEren bidez bertara iritsia,
Lehenago ere Patxi Lopezen gobernuan izan zen, ez naiz ogaintxo gogoratzen zeren sailburu, baina gobernukide izan zen, eta lehenago urte askotan zehar Eibarko alkate. Arriolari entzun diogu etengabe gestio guzti honetan zehar, hau enpresa pribatu baten arazoa izan dela, eta erantzunkizunetatikan pixka bat apartatuz, ezta? Barinagaren laguna otedan galdetuta, beak erantzuten duna da, laguna ezetz, baino kalean topatu ezkeo, kafe bat hartzeko geratzen zean ezagun hoietako bat. Eta, Eibar inguruko herritarrek, dexentetan esan izan du askotan ikusten dituztela kafe bat elkarrekin hartzen. Beraz, ez dakit lagunak izango dian edo ez, baino urte luzetako harremana izan dutela behintzat bai. Jose Inazio Barinagak seme bat dauka, Iñaki Barinaga izenekoa, eta bere seme hau PSOEko zerrendatan aurkeztu zen zizurkilen 2007an. Iñaki ere aitarekin batea negozio dexentetan ibil izan da, eta negozio hoitako baten Javier Sánchez Martínez bazkide izan zuen. Eta Javier Sánchez Martínez besteak beste Arriolaren idazkari izan zen, Eibarko udalean alkate izan zen bitartean, 12 urtetan zehar. Bideoan lehenago uraren kalitatearen inguruan hitz egiten aitu geanean, ura agentzia aipatu dugu, eta horko zuzendaria Ernesto Martínez de Cabredo da. Arriolak jarrizun postu hortan, eta izendapena eman zanen, polemika sortu zen. Amenabar eraikuntza enpresako kudeatzaile izan zen, eta kargu publiko bezala izendatu zutenen, oraindik 7 enpresatako administrazio kontseilutan baja eman gabe zeon. Eta horren arira izan zen, polemika guztia. Enpresa horietako bat, Zuribar SL etxegintza enpresa zen. Eta Barinaga zen bertako gerentea. Oraingoz aipatu ditugunak, Berte Recycling enpresakoak eta PSOEko politikariak izan dira. Eta hasieran aipatutako hiruki horren hirugarren puntarekin jarraitzeko, PNV, EAJ-PNV izango litzateke urrengo puntua. Eta hortarako Zaldibarko udalari buruz hitz egin behar dugu. Puntu hontan, batez ere pixkat errepasatuko dugu zabortegia sortzeko izan dan prozesu guztia. Hau ere gainetikan kontatuko dut, baina benetan interesatzen baldin bazaizue, argiak ateratako reportaje bat gomendatzen dizuet kasu hontan, honen lotura ere jarriko dut deskribapenen, eta hoxenik pixkate ulertzeko gainetikan esplikatuko dut dena. 1980ko hamarkadan zabortegi berri bat irikitzeko tramiteak hasi zian Zaldibarko udalean. Polemika handia sortu zen, herritarrak kontra agertu zian, eta azkenen, 1987an, zabortegiak debekatzeko erabakia hartu zen udaleko osoko bilkuran. 2000garren hamarkadan ordea, gauzak berriz aldatu zian. 2002an, arau subsidiarioak aldatu zituen udalak, eta 1987an jarritako debekura bertan bera geratu zen. Igor Barrenetxea Arando zen, garai hartan, Zaldibarko alkatea, PNV-koa. Handik denboraldi batea, alkatetza utzizun Bizkaiko Foru Aldundira joteko. Eta zabortegiarekin lanean hasteko baimena 2011ko maiatzean eman zitzaion Berterri. Kasu hontan Idoia Mendiola Garai zan alkatea, hau ere PNV-koa. Eta baimen hau Bilduk alkatetza lortu baino 16 egun lehenago eman zan. Zabortegiaren tramitazio guzti hau egintzan garaian Iskander Atutxa zan udal arkitektoa Zaldibarren. Bere abizena ezaguna ingo zitzaizuen seguruna, Juan Mari Atutxa PNV-ko kide ezagunaren semea da Iskander, Juan Mari bere garaian herrizaingo saileko arduraduna izan zana, beste gauza batzuen artean. Zaldibarko udaletxearen ondoren, beste zenbait udaletxetan ere aritu zan lanean Iskander, besteak beste Bakion. Ta Bakio Dor bezala ezagutzen den kasua gertatu zan garaian, Iskander zan udaleko arkitektoa. Ez dakit Bakio Dor ezaguna egingo zaizuen, baina auzi hontan bertako alkatea epaitu zuen, PNV-koa bera ere bai, eta agiriak faltsutzeagatik eta beste zerbaitegatik zigortua izan zen. Esan bezala ez dut gehiago sakonduko hiruki honetan ateratzen dian lotura hauen artean, izenen atzetikan jarraituzkeo gehiago ere ateatzen dialako, baina ideia bat egiteko behintzan ikuste balio dula, ez? Enpresa pribatu baten ardura dala esaten danean, batzutan muga hoiek, pribatu eta publikoaren arteko muga hoiek, nahiko difuminatuta topatzen ditugulako. Hori ikusi nahi nun alde batetikan, eta gero beste alde batetikan, kasu honen inguruan, administrazioko ordezkari politikoek egin dituzten adierazpenei errepasotxo bat eman nahi nien. Zaldibarko zabortegiko hondamendia bezalako kasu baten aurrean, administrazioak aurpegia eman behar du. Hoi da behintzat nahi iruditzen zaitena. Denon ongizatearen bermatzaile izan behar duten hoiek, gero nahi izan ezkero esango dute enpresa pribatuaren ardura dala eta bla bla bla. Baina larrialdia gertatzen den momentuan,
gestionatzen, hori kudeatzen jakin beharko lukete. Hor gertatutakoa konpondu behar da. Eta ez dut uste hori izan danik kasua Zaldibarren gertatutakoarekin. Hondamendia gertatu eta hurrengo ordu, egun eta hilabetean deskoordinazioa, informazio falta eta nahasmena izaten nahi dia nagusi. Horregatik, esan bezala, interesgarria iruditu zait, errepaso kronologiko bat egitea komunikazioa edo inkomunikazioa, desinformazioa oinarri hartuta. Otsailak 6, hondamendia gertatu den eguna. Egun batzu beranduago egindako adierazpenetan, Urkulluk eta Erkorekak esango dute, lehenengo momentutikan, hondamendia gertatu zen lehenengo momentutikan, krisi mahai bat sortu zala eta erabat gainean egontziala hango guztia gestionatzeko. Hala izango da, ez dut hori zalantzan jartzen, baina benetan kanpotik jartutako pertzepzioa zen, lehenengo momentu haietan desinformazioa zala nagusi. Informazio ofizialik etzan jasotzen inondik. Enpresaren inguruko lehenengo irregulartasunak ere agertzen hasi zianean, hasierako momentu horietan oraindik etzan azalpen ofizialik ematen, ez ezer, aurrerago etorriko zian, baina hasieran informazio ofizialik ez. Bai ikusten genitun, suhiltzaileen irudiak, ertzaintzaren irudiak, nola izian garatzen erreskate edo garbitze lan horiek, baina hoixe. Hurrengo egunean, otsailaren 7, ostirala, ikusten da nere ustez deskoordinazio adibiderik handienetarikoa, eta hori da amiantoari dagokiona. Nola da posible amiantoaren inguruan inork ezerrez jakitea, ordu batzuk pasa diren arte. Eta hala ere, oraindik ez daukago adierazpen ofizial bat honen inguruko argipenak emateko. Ostiralean ere, sutearen sorrerarekin nahasmendua izan zen nagusi. Lehen esan bezala, Twitterren ere perfil ofizialen bidez informazio kontraesankorra zabalduz. Pertsonalki, nik momentu hontan izan nun, familiek sentitzen zuten ezin egonaren berri lehenengo aldiz. Twitterren jarri nolako txio bat sutearen inguruko nahasmena kritikatuz, eta familiako batek erantzun ziolako txio horri. Hurrengo egunean, larun batean, senideek sentitzen zuten haserre honek indarra hartzen du eta oihartzun mediatikoa hasten da. Administrazioaren gandik abandonatuta sentitzen dira eta esaten dute inorrez dela oraindik beraiekin harremanetan jarri. Beranduago egingo ditun adierazpenetan, Urkulluk esango du lehenengo momentutikan familiekin harremanetan jarri ziala eta atendituak izan ziala. Baino, ostiraleko eta larun bateko adierazpen hauek kontrakoa erakusten dute. Eta larun batean, istripua gertatu zenetik 48 ordu pasadianean, lehenengo aldiz jaurlaritzako ordezkari bat ateratzen da adierazpenak egitea. Elena Morenok, ingurumeneko sailburu ordeak, adierazpenak egin zizkion EITB-ri. Morenok agertu zian irregulartasunen inguruan adierazpenak egin zitun, batzuk baieztatuz, beste batzuk gezurtatuz, eta ohar ofizial bat ere kaleratu zen. Bitartean, larun batean, Twitterren Erkorekaren txio polemiko bat agertzen da, hanboto tontorretik ateratako argazki bat, goiz pasa egiten. Txioak esan bezala polemika sortzen du Twitterren eta jendeak kritikatu egiten dio larrialdirik egongo ez balitz bezala mendian eta txiokatzen ibiltzea, eta handik ordu batzutara ezabatu egintzun perfilak Erkorekaren txio hori. Otsailaren 9 igandean, larrialdi mailak bilera egintzun Zaldibarko udaletxean, eta gero jaurlaritzako ordezkaritza horrek, lehenengo aldiz adierazpenak egin zituen prentsa guztiaren aurrean. Josu Zubiagak, segurtasuneko sailburu ordeak, eta berriz ere Elena Morenok, ingurugiroko sailburu ordeak egin zituzten adierazpenak. Besteak beste, agerraldi hontan Zubiagak erreskate lanen inguruan hitz egingo du, 24 ordu daramatelako erreskate lanek geldirik. Zabortegiaren inguruan dagoen Eitzaga auzoko bizilagunek ere bilera egin zuten igandean, beraien artean antolatuta, eta ardurak hartzeko eta konponbideak bideratzeko eskakizuna egin zuten. Aurrerago, handik egun batzutara, Zaldibarko udaletxean egindako bilera baten, alkateak esan zuen, Eitzagako auzotarren arteko bilera hori berak antolatutako zerbait izan zala, baino bizilagunek esan zuten hori etzala ala izan, gezurra zala. Astelenean, otsailaren 10ean, jaurlaritzako lehen mailako arduradunen lehenengo agerraldia izan zen. Orain arte jaurlaritzaren izenean hitz egin dutenak etzian sailburuak, baizik eta sailburu ordeak. Beltran de Heredia segurtasun sailburuak eta Iñaki Arriola ingurumen sailburuak Zaldibarko udaletxetikan egin dituzte adierazpenak, hondamendia gertatu zanetik 92 ordu pasadianean. Beltran de Herediak bilaketa lanei buruz hitz egin du. Praktikan, azkenengo 72 ordutatikan 10etan bakarrik egon dira aktibo bilaketa lanak. Eta Arriolak airearen eta uraren kutsaduraren edo kalitatearen inguruan hitz egin du, nabarmenduz dena ondo dagoela. Naiz eta ikusiko dugun bezala, datuek aurrerago kontrakoa esango duten.
Eta puntu hontan, Arriolaren jokaldia deituko dioguna aipatu nahiko nuke. Eta zer da Arriolaren jokaldia? Bueno, Zaldibarko udaletxean adierazpenak egiten aidan momentu berean, legebiltzarrean zabortegian gertatu dan hondamendiaren inguruko adierazpenak emateko eskakizuna erregistratuko du. Bueno, berak pertsonalki ez, bere lantaldeak. Azalpenak emateko agerraldi hori, astelen hortan bertan egitea proposatuko zaio, eta beak ukatu egingo du goizegi dala argudiatuz. Ze gertatzen da, zergatikan esaten dugu Arriolaren jokaldia dala. Astelena delako azalpenak emateko egun posible bakarra. Zergatik? Asteleneko arratsalde horretan bertan Urkulluk hauteskundeak aurreratuko ditula iragarriko dulako eta horrek eragingo dulako legebiltzarraren ohiko funtzionamendua etetea. Eta hori Arriolak bazekien, beraz, adierazpenak emateko eskakizuna jarri zuenean oso ondo zekin gero benetan etzula egingo. Eta horregatikan esaten dugu, jokaldi badala. Eta esan bezala Jaurlaritzak eguerdi inguruan arratsalderako prentsaurreko batetarako deialdia egingo du. 4etan izango da Urkulluren eta bere taldearen agerraldia eta medio gehienetan aurreratzen da hauteskunde aurrerapenari buruz hitz egingo dala. 4etan Urkulluren agerraldia, Urkullu eta bere ekipo guztia prentsaren aurrean agertzen da, hauteskunde aurrerapena iragartzeko. Agerraldi hontan Urkulluk ez du bere kabuz ezer esaten, ez du aipamenik egiten Zaldibarko zabortegian gertatu denari buruz. Eta benetan esaten dizuet, ni harritu egin nitzala. Nik benetan espero nun zerbait esango zula. Desagertuta jarraitzen zuten eta desagertuta jarraitzen duten langileen aipamen bat behintzat. Zerbait. Etzan ala izan eta kazetarien galderen bidez aterazan lehenengo aldiz Zaldibarko gaia. Eta hemen ere, benetan berriz ere harritu egin nitzan, lehendakariak galdera hauei erantzuteko aukeratuzun tonoarekin. Benetan esaten dut, ez nun tono hori espero. Sí, lehendakari. Al margen de la cuestión electoral, en estos días usted no ha sentido la necesidad de ir a Zaldívar, donde hay 2 personas enterradas en un desprendimiento, para conocer la situación o para ver qué ocurría allí. Por las campañas que se hagan en Twitter, no. Ikusi dezuten hau ez da erantzun osoa, hasierako zatia bakarrik, gero ere jarraitzen du, baina iruditzen zait antzeko tonoa mantentzen dala. Eta hau izugarria iruditzen zait, gertatzen aidan guztiarekin, 2 langile desagertuta, familiak, kexaka, herritarrak, kezkatuta, informazio falta. Eta honen guztiaren aurrean lehendakariak esaten duen lehenengo gauza, por las campañas de Twitter no izatea, erantzunarekin jarraituz, hondamendi naturalak, lan istripuak eta horrelakoak aipatzen ditu Urkulluk. Administrazioarekin zerikusirik izango ez balute bezala, gertatzen diren gauzak izango balia bezala. Eta esaten du baita ere, bera holako kasutan saiatzen dela, eszenifikazio hutsa litzateken ekintzarik ez egiten. Horrela justifikatzen du, Zaldibarrera joan ez izana, eta horren inguruko adierazpenik ez egin izana, eta orain arte horren inguruan ezer esatera agertu ez izana. Hemerotekari pixka bat begiratzen baldin badiogu ordea, bestelako adibide asko topatu ditzakegu. Ondarroan izan zen Lurjauzira egintzun bisita, adibidez, edo euriteekin uholdeak gertatzen direnean ere lekua ikustera joaten dan hoietakoa, edo urrutiko lekuetan gertatutako bestelako zoritxarreko batzuen inguruan jartzen dituen txioak. No se trata de estar por estar, se trata de ser operativos, esaten du lehendakariak. Eta berez ideia ez dago gaizki, baina kontua da, lehenengo momentutik operatibos hori ez dela inon agertzen, eta deskoordinazioa eta informazio falta nabaria dela. Familiekin etengabe egon dela ere esaten du, eta nahi duena esan dezake, baina kontua da, agerraldia egiten duenerako 4 egun daramatzagula familien kexak entzuten. Zaila da, lehendakaria sinistea. Astelehen arratsaldean, larrialdi maila edo erakunde arteko maila bilduko da Urkulluk zuzendurik. Apunte modura sartu nahi dut argipen txiki bat. Nik ulertu detenagatik 3 mahai mota egondia guzti honen kudeaketan. Lehenengo krisi maila, hasierako ordu hoietan elkartu zan talde hori. Bigarrenik larrialdi maila edo erakunde arteko maila. Uste dut benetan lehenengoa igandean Zaldibarren bildu zena izan zala, baino beste adierazpen batzutan ikusi dut lehenengo ofizial moduan markatzen dela astelenean Urkulluk zuzenduta bildu zen maila hau. Hemen izenak esaten duen bezala, erakunde ezberdinen arteko ordezkariak daude. Eta azkenik mahai teknikoa. Hemen erakundetako ordezkarietaz aparte teknikoek ere parte hartzen dute. Eta otsailaren 13an bilduko da lehenengo aldiz. Esaten nahi nintzen bezala, astelehen arratsaldean erakundeen arteko maila bildu zen, eta bertan Jaurlaritzako eta Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkariez gain, Eibarko, Ermuako eta Zaldibarreko alkatek ere egontzian. Pertsonalki deigarria egiten zait gestio guzti hontan eta egindian agerraldi gehienetan
Gipuzkoako Foru Aldundiak inolako presentziarik ez izatea. Kontutan hartu behar dugu, Zaldibar muga-mugan dagola, eta afektatuak izan dian herri batzuk gipuzkoarrak izan diala. Deigarria egiten zait benetan, Markel Olano edo bestelako ordezkari, Gipuzkoako instituzioetako ordezkariek ez eukitzea presentziarik honetan. Baina Gipuzkoako Foru Aldundia ez da bilera hauetan faltadan bakarra. Zaldibarko zabortegiak 4 herrirekin egiten du muga. Eibar, Zaldibar eta Ermua 4 horietatikan 3 dira. Eta zein da muga egiten duen 4. herria? Eta zergatik herri horretako alkateak ez du parte hartu erakunde arteko mahai honetan? Elgeta da 4. herri hori eta hoixe bera da alkatea galdetzen duna. Zabortegitik gertuen bizidian herritarretako batzuk elgetarrak dira. Beraz kezkatuta daude. Gainea, sutea dagoenean iparraldeko haizeak jotzen baldin badu, kea elgetarantz doa. Eragina beraz nabaria da elgetan ere bai. Eta bileraren berri izan bezain azkar, elgetako alkateak ere bileran parte hartzeko eskaria egintzun, naiz eta ez zuen erantzunik jaso. Hurrengo egunetan ere etengabe egingo du eskakizun berdina, eta airearen kalitatean neurtzeko egindako ikerketen datuak ere eskatuko ditu, baino ez batean ez bestean ez du erantzunik jasoko. Lehenengo mezu ofiziala otsailaren 19an jaso zuen, eta otsailaren 20an hartu zuen parte lehenengo aldiz erakunden arteko mahaian. Urkulluk zuzendu zuen lehen bilera hartatikan 10 egunetara. Eta zergatik utzi dute Elgeta bazterturik? Ez dakit. Zaldibar, Ermua eta Eibarko alkateak PNV eta PSOEkoak dira. Bizkaiko Diputazioa eta Jaurlaritza ere bai. Elgetako alkatea EH Bildukoa da. Zakit, agian, detaile honek zerikusi pixka bat izango du alkate bat ez gonbidatzearen despistearekin, baina agian kasualitatea da. Eta asteleneko errepasoakin bukatzeko aipatu nahi ez baitare hainbat herritan egintzian mobilizazio jendetsu eta anitzak. Jendea haserre eta kezkatuta dago eta kalera ateratzen hasi da. Asteartean, otsailaren 11an, Erkoreka aterazan adierazpenak egitea eta esantzun Durangoko auzitegiak ikerketa martxan jarriko zula. Eta modu hontan berriz ere fokoa enpresaren gainean jartzen da batez ere. Esan behar da, olako adierazpenak egitea ez dala oso ohikoa, ze normalen ez da administrazioa izaten bide judizialak zer egingo duen iragartzen duena. Asteazkenean, otsailaren 12an, Urkullu sorpresaz eta inorri abisatu gabe Zaldibarko zabortegira juntzan. Han, bi desagertuen familiakoekin egontzan, bilera egin zuten, eta bileraren ondoren familiak adierazi zuten oraindik eta hasarrego zeudela. 12an, ELA sindikatuak salatu zuen ingurumen departamentuak bere langileei mezu bat bidali ziela gaiaren inguruan adierazpenik ez egiteko esanez. Ostegunean, otsailaren 13an, hondamendia gertatu zenetik astebete pasa denean, koordinaziorako eta jarraipenerako mahai teknikoa lehenengo aldiz bildu zen. Eta hemendikan aurrera egunero bilduko diala esan zuten. Egun hontan ordura arteko tendentziarekin puskatu zen eta informazio gehiago ematen hasi zian, batez ere mahai tekniko horrek esaten zuenetik. Otsailaren 14an, ostiralean, Erkorekak goizean Onda Zeron egindako elkarrizketa batean, berriz ere nabarmendu zuen, azpimarratu zuen, airearen kalitatea ona zela eta egindako neurketa guztiek emaitza onak ematen zituztela. Kezkatzeko arrazoirik ez beraz. Baina arratsaldean Jaurlaritzaren osasun sailak presazko prentsaurreko bat deitu zuen eta esan zuen aireko dioxina eta furano mailak altuak ziala eta prebentzio neurriak hartzea gomendatu zuten. Gogoratu, bideoan lehenago esan dugun bezala, 14an ematen dian emaitza hauek 9an hartutako muestra batzuei egindako neurketen emaitzak diala. Gogoratu baita ere, prebentzio neurrien artean, Eibar eta Errealaren arteko partidua bertan bera utzi zela. Eta honek, jendearen artean, haserre, kezka eta konfusio gehiago sortu zuen. Nola da posible, egun guzti hauetan zehar, emaitzak onak direla eta kalitatea ona dela errepikatzea, datu batzuk falta zirela baldin bazekiten. Larunbatean, otsailaren 15ean, Urkulluk berriz ere mahai teknikoan parte hartu zuen, baina ordu erdi bakarrik egon zen bertan. Gero, jun egin zan. Handi gutxira Gasteizen agertu zan, tranbiaren linea berriaren irekieran. Bada espada ez dut inaugurazio esango, ze hauteskundeak deitzen diren momentutikan aurrera, inaugurazio ekitaldiak debekatuta daude. Bitartean, Zaldibarren protestek jarraitzen zuten. Kronologiaren zati hontan salto txiki bat egingo dut otsailaren 18 arte. Oposizioak eskatuta, Urkulluk eta beste kontseilari batzuk agerraldia egin zuten legebiltzarrean azalpenak emateko. Nobedade moduan, Urkulluren adierazpenetatikan azpimarratuko nukeena da, kudeak eta akatsak egin izana onartzen duena. Autokritika moduko zerbait izan litekeena. Kontua da, inungo momentutan ez duela zehazten
zer egin den gaizki edo zertan aldatu beharko litzatekeen gaizki egin den hori, beraz, nahiko hutsak dira hitzak. Egun hortan, arratsaldean lehenengo aldiz herritarrei azalpenak emateko batzarra egintzan Ermuan, mahai teknikoko kide batzuen eskutik. Eta hurrengo egunean, otsailaren 19an, batzar hori bera egintzan Eibarren, eta kasu hontan nahiko batzar tensoa izan zen. Detaile moduan aipatu nahi dut, Eibarren egindako azalpenak emateko batzar hontan ez zuela parte hartu Iñaki Arriolak, ingurumen sailburuak eta hainbeste urtetan zehar Eibarko alkate izandakoak. Eta detaile aipagarria iruditzen zait, bezperan Urkullurekin batea egindako agerraldian, behin baino gehiagotan insistitu du Arriolak esanez bera ere Eibarkoa dela eta bera ere kezkatzen dela gertatzen den guzti horrekin. Bere herriko jendearen aurrean azalpenak emateko aukera izan dunean behintzat ez da agertu. Ingurumen sailetik beste behin ere sailburu ordeak parte hartu zuen, eta berak utzi zuen batzarreko momenturik esanguratsuenetariko bat. Este es un vertedero de residuos no peligrosos, de residuos industriales. Eibarren eta Ermuan bezala batzarra egitea aurreikusita zegoen arren, mailabian hurrengo egunean 20an egitekoa zen batzarra, bertan bera utzi zuten, atzeratzeko asmoz, baina datarik zehaztu gabe. Eta errepaso kronologiko honi bukaera emateko, otsailako 23 aukeratu dut, igandea, naiz eta hortikan aurrera ere gauza gertatu dian, iruditzen zait, honela ulertzen dela informazio eta desinformazio aldetik ze evoluzio izan duen gaiak, eta hemendikan aurrera pixkanaka protagonismoa galtzen jungo dalako gaia, eta albisteak aterako dian arren, presentzia galtzen jungo da. 23a aukeratu dut errepasoa bukatzeko egun bezala, egun hontan Urkullu lehendakariak presentzia nabarmena izan zulako prentxan. Deian agertu zan, Noticias de Gipuzkoan ere bai, eta Bozentok ere elkarrizketa egin zion. Eta legebiltzarrean egin zituen adierazpenetatik tiraka, hemen ere elkarrizketa hauetan ere berdina esaten du. Autokritika egiten duela aipatzen du, akatsak egin zitezkeela aipatzen du, baino gero ez du zehazten zer egintzen gaizki eta denbora guztian kudeaketaren defentsa egiten du. Eta uste dut bete-betean asmatzen dula titularrean esaten duenakin. Ez zuten hasieratikan euren errelatoa asmatu eta zabaldu, eta horregatik, kasu hontan, errealitateak lekua irabazi dio beraien errelatoari. Eta bideoaren bukaerarako utzi dut, lantzea zaiena egiten zaidan atala, zaborren kudeaketa. Oain arteko ataletan batez ere hitz egin dugu Zaldibarreko zabortegian gertatu denari buruz, horko gestioaz, horraren atzean dauden pertsonei buruz. Zaborren kudeaketaren gaiarekin gertatzen dena da, erronka oso potolo bati buruz hitz egitea tokatzen dala. Zer egingo dugu gure zaborrarekin, bai jadanik sortu degunarekin, baita sortuko degunarekin ere. Eta ez da erantzuteko batere galdera erresa, oso ikuspuntu diferenteak daudelako, eta zaborra edo hondakinak ulertzeko modua ere oso diferentea izan daitekelako. Ikusi dugu batzuentzat negozioa egiteko baliabide bat diala. Beraz, uste dut bideo hontan zaborraren kudeaketari buruz ere hitz egin behar nula, baino ez da erresa izango. Eta bai azpimarratu nahi nuke, atal hontan nire ikuspuntutik eta nire iritzitik asko egongo dala. Igual, orain arte bideoan zehar batez ere informazioak aipatu baldin baditut, zati hontan nire iritziak pixu handia izango du. Urrutiko etorkizunera behidatzen jarri aurretik, nik uste lehenengo galdera momentu hontan dala, zer egingo dugu Zaldibarren dagoen zabor guztiarekin. Eta puntu hontan, esango nuke batez ere hitz egin dala zabortegitik maldan bera erorizian zabortona guzti hoiei buruz, baina nire duda da, benetan ez dakidalako ni buruz zerbait esan den edo ez, hitz egin da zabortegi osoari buruz. Hau da, ondo ulertzeko zer dan esan nahi detena. Zaldibarko zabortegia erraldoia da, milaka eta milaka tona daude bertan, eta betetze ritmoa ere oso azkarra zenez, ia bere gaitasun topera iritsita dago. Guzti horretatikan, zati bat izan zen aurreko otsailaren 6an erori zena eta 2 langileen desagerpena eragin zuena, 8 blokeatu zuena eta guzti hori. Etzan zabortegi osoa erori, zati bat bakarrik, baizik. Nik ulertzen detenagatik behintzat, Zaldibarko zabortegiko zaborrekin zer egingo den galdetzen denean, desplomatu zen zati horri buruz ari dira. Ez zabortegi osoari buruz, eta hori da oain galdetzen detena. Esan da zerbait zabortegi osoari buruz. Hondamendiaren gestio guzti hau pasatzen denean zer gertatuko da zabortegi horrekin. Imaginatzen dut ez dutela zabortegian dagoen zabor guztia aterako eta beste norabaitea emango. Hori ezinezkoa iruditzen zait, baina aldi beren
hondamendi honen arira ezagutu dian irregulartasun guztiak kontutan hartuta, eta esan da denetarik bota dela zabortegi hortara bat ere kontroli gabe, zer egingo dute zabortegi horrekin? Itxiko da eta hola geratuko da, ikerketaren bat egingo da, edo zer? Honen ingurun benetan zerbait esan baldin bada eta zalantzak argitzeko informazioaren bat baldin badaukazue, komentariotan jartzen baldin badezue, eskertuko dizuet, ez? Ez dut ezer irakurri eta igual despistatu naizelako izan da. Hori da buruan daukadan zalantza bat eta bestetikan dago, azken egunetan Jaurlaritzak argitu duen beste gaia, ez? Desplomatu diran zabortonela da guzti hoiekin, ea ondoren zer egingo dan. Alberto eta Joakinen bila lanean ari diran pertsona horiek zaborra erretiratzen dute, rebisatzen dute zerbait aurkitzeko, eta gero, orain arte behintzat, oso kerrez balimanago horrondoko arrobi batean pilatzen zen, edo azortzi ondoan ikusi daiteken gune batean. Depositu hauek esan bezala zabortegiaren ondoan eraikitzea erabaki da, kutsatutako zaborren kasuan hori delako erabakirik zuzenena edo hori izaten delako protokoloa, ahalik eta gutxien garraiatzea eta gertu gordetzea. Horretarako erabiliko dian lurren zati bat, Berter Recycling enpresarena da, eta beste bat, Eitzagako auzotarrena, eta horretarako, desjabetze prozesuak egingo dira, eta guzti hori. Eta egoera premiazkoa denez, eta lehen konpondu behar denez, proiektu hau, eta irakurri egingo dut ondo esateko, ohiko ingurumen inpaktua eta lurzoruaren kalitatea ebaluatzeko prozeduretatik salbuesten da. Hau da, ez dira egin beharko normalean exigitzen diren ikerketa guztiak ikusteko hor sortuko den horrek zenbaterainoko inpaktua izango duen ingurunean. Ingurumen saietik esan dute, lurra egokia den ikusteko ikerketa guztiak egingo diala eta zeldak segurtasun guztiarekin eraikiko diala. Hala izango da, ez dakit, baina ohiko ebaluazio sistemetatik salbuetsita egongo direla entzutea, ez dut uste jadanik nahiko kaltetuta dauden inguruko bizilagunentzako lasaigarria izango denik. Batez ere kontutan hartuta, arriskutsuak izan daitezken materialekin kutsatutako lurrak izango dianak, bertan sartuko dianak. Honekin lotuta, hondakinekin orain dagoen beste larrialdi bat da, nora botako ditugu, o nora botako dituzte enpresek orain arte Zaldibarko zabortegira botatzen zituzten hondakin industrialak. Eta horixe da enpresek, Confebaskek adierazitako kezka. Lehentasunezkotzat jo dute EAEko industriak sortzen dituen hondakin guzti horiek bideratzeko leku berriak topatzea. Bestela, herrialdeko industria paralizatuko litzatekelako. Eta honen aurrean ere zalantzetako bat da. Nola da posible hondakinak kudeatzeko infrastruktura batek utzi eginda EAE osoa kolapsatzea? Gainera, kontutan hartzen baldin badegu, datuek erakusten duten moduan, Zaldibarko zabortegia hasieran aurre ikustezana baino askoz ere azkarrago betetzen ari zala, 35 urtetarako aurre ikusten zutena 13 beteta zegoen, ez zegoen planifikatuta hori betetzen zanean zer egingo zan? Ez dakit improvisatzeko asmoa zegoen, edo hain Zaldibarko gai honekin ateratzen dian hainbat albistek, benetako asmoen pista bat ematen ote diguten. Baina galderara bueltatuko naiz. Nora botako dituzte orain, industrietako hondakinak enpresa guzti horiek. Hemen ere, erantzuna ez da batere erresa, ze nahiko nahasgarria izaten ari da guzti hau. Ez dakit erantzun definitiboa benetakoa zein izango den, ez dakit ja erabaki den eta argitu den, ni behintzat ez daukat batere argi, baina errepaso txiki bat egingo diot aipatu diren gauza guztiei. Alde batetik, amiantodun hondakinen kontua egongo litzateke. Amiantoa ikusi dugun bezala ezin da edozein zabortegitara bota, horretarako baimen bat behar da, eta oso kerez balimanago EAEn hori egin dezaketen 4 zabortegi daude. Baina ez dakit hauen inguruan ere erabakirik hartu den, ez dut ezer ikusi. Beste autonomia erkidego batzutara eramateko ere aipamenak entzun ditut, baina honen inguruan ere zehaztapenik ez, eta kasu honetan albiste faltsu bat ere egonda, batera zelako Huelbara eramango zituztela, baina azkenean ikusi zen Voxeko senatari, oso kerez balimanago, Voxeko kide baten bulo bat izan zala. Otsailaren 24an Jaurlaritzak adierazizun EAEko zabortegiekin hitz egin zula, eta hauen aldetikan prestutasuna sumatu zuela, edo hauek prestutasuna agertu zutela gestio honekin laguntzeko. Bizkaiko 2 aipatu zituen, Gipuzkoako 1, Epelekoa, eta Gasteizkoa. Baina, esan dizueten bezala, hemen ere nahasmena nagusi. Izan ere, Jaurlaritzaren komunikatu honetatikan 2 ordutara, Bizkaiko diputaziotikan beste komunikatu bat atera zuten Jaurlaritzak esandakoa gezurtatuz. Bizkaiak esaten zuen, bere esku zeuden bi zabortegiek ezingo luketela zabor fluxua handiagorik kudeatu.
Eta Gipuzkoaren kasun, Epeleko zabortegia Debagoieneko mankomunitatearen esku dago eta mankomunitate honek ere adierazizun Jaurlaritzak esandakoa gezurra zela. Esan zuten, oraingoz behintzat azterketa tekniko eta ekonomikoak egiten aiziala eta emaitza izandakoan hartuko zituztela hartu beharreko erabakiak. Eta Gardelegi Gasteizko zabortegiaren kasuan, ez dut ikusi informaziorik ukatu dutenik, baino bai, eztabaida sortu dela udaleko talde ezberdinen artean gaiaren inguruan. Eta zabortegi ez gain, beste aukera bat ere jarri du mahai gainean Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen saileko arduradun den Jose Ignacio Asensiok. Zubietako erraustegia, edo beraiek deitzen dioten bezala, valorizazio energetikoko zentroa. Orain dela egun batzuk, Asensiok esplikatu zuen Gipuzkoak 11.000 tona eramaten ditula urtero Zaldibarko zabortegira. Herrialdean bertan, probintzian bertan gestionatu beharrean. Eta esan zuen, hemendikan aurrera Gipuzkoak hondakin horiek tratatzeko aukera izango zuela, Zubietako erraustegian, noski. Ez dut uste inor harrituko danik esaten baldin badet, pertsonalki ez dutela bat egiten Asensiok eta orokorrean PNV-PSOEren gobernuak defendatzen duten erraustegiaren aldeko sistema honekin. Zergatik, Zubietako erraustegia jartzen dutelako zaborrekin gertatzen den edozein arazoren soluzio miragarri bezala. Eta horrek bildurra ematen dit. Erraustegia edozer tragatzeko gai den zulo beltz erraldoi bat delako. Zaldibarkoa bezalako zabortegi batetara denetik bota baldin bada Jaurlaritzaren kontrolak pasaz eta gainera jakinda botatzen dena hor geratuko dela, zer ez ote da gertatuko erraustegi batean. Gogoratu gaina zaborrak negozio direla eta lehen ikusi dugun bezala interes politiko eta pertsonalen arteko mugak oso lausoak direla askotan. Lehen aipatu dugun hiruki hortako izenei tiraka Gipuzkoako Foru Aldundira eta Zubietaraino iristen diran izenak ere badaude. Eta uste dut benetan zaila dala honen inguruko eztabaida txukun bat garatzea, ze batzuetan terminologia eta kontzeptuak ere ezberdin tratatzen dira edo hiera bat itxura aldatzen dira. Adibidez, ekonomia zirkularra deitzen diote hondakinak erretzeari. Eta ez, hori ez da ekonomia zirkularra. Aurpegira barre egiten digutela iruditzen zait, ingurumeneko arazoen soluzio bezala ekonomia zirkularra aipatzen dutenean. Jakinda, eurentzako ekonomia zirkularra inzineratzea, erretzea dela. Eta esaten nahi nitzan bezala, bildurra ematen dit, Zubietako erraustegia hondakinekin lotutako arazo guztien konponbide miragarri bezala jartzen dutenean. Hasteko, konparazio faltsu bat egiten dute beti. Erraustegia edo zabortegiak. Konparazio faltsua da eta kosta egiten da sinistea, ze ondoko herrialdean, Bizkaian, Zaldibarko zabortegiko hondamendi guzti hau gertatu dan lekuan, erraustegi bat ere badago. Eta gainera erraustegietatikan ateratzen dian hondakin toksikoak ere ez direlako por arte de magia desagertzen. Hori alde batetik, eta bestetik, Zubietako erraustegiari buruz hasieratikan esan da hiri hondakinak gestionatzeko gune bat izango dala. Asensioren azken adierazpen hauek ate hori pixka bat gehiago zabaltzen dute eta orain antza, hiri hondakinen parekoak izan daitezkeen hondakin industrialak ere tratatu ahalko dira. Eta bihar, zer? Ze badakigu erraustegi bat errentagarri izateko beti martxan eduki behar dala. Elikatu egin behar da, jaten eman behar zaio. Zerekin elikatuko da? Gaur onartezin iruditzen zaiguna, agian bihar ingurumen sailaren baimen baten bidez, onargarri bihurtuko da. Ikusi dugu baimen horiek errez moldatu daitezkela interesa baldin badago. Zubietako erraustegitik kezkatzen hauen beste gauza bat, kea da. Eta zoritxarrez, Zaldibarko kasuan ere, hau etorri zaigu burura. Kezkatzen hau, proiektua diseinatu zutenean, marraztea ahaztu zitzaien tximinia hoietatik aterako den ke horren gainean egingo den kontrolak. Lehen agian ez ginen hain kontziente, baina hain denok ikasi dugu zabor batzuk erretzen direnean ateratzen dian sustantzia batzuk ezin direla momentuan detektatu eta handik egun batzutara jasotzen diala hoien inguruko analisiak. Hala izan da Zaldibarren eta hala izango da Zubietan. Esan dut eta badakit bideoaren azkenengo zati hontan askoz ere gehiago hitz egiten detela ikuspuntu pertsonaletik, baina ezin dut ebitatu, sutu egiten naiz PNV-ko eta PSOE-ko adierazpen batzuk entzuten ditudanean, eta nire kanala denez, hemen botatzen ditut iruditzen zaizkiten guztiak. Ikusi dugu, pixka bat begiratzen hasi ezkeo, zenbat lotura pertsonal agertzen dian. Ikusi dugu baita ere, zabortegiak edo erraustegia bezalako proiektuak hauteskundea galdu baino egun batzuk lehenago blindatzen dituztela. Batzuk guztion diruarekin angulak janez ere ospatzen dute hori. Eta ikusi dugu baita ere nola erasotzen eta boikoteatzen zuten euren kontroletik kanpo geratzen zan guztia. Eskura zeukaten botere politiko, mediatiko eta judizial guztia erabiliz. Zenbat gezur, zenbat astakeri esan zituzten emaitza bikainak ematen zitun atezateko bilketa sistemari buruz. PSOEk adibidez, zergatik erasotuzun hain sutsuki Gipuzkoan, beste leku batzutan beraiek martxan jartzen ari ziren eredu bat.
Inertizatutako materiala gordetzeko depositu bat eraikitzeko proiektuaren aurrean ere kriston eskandaloa montatu zuten. Aukera zegoenean administrazioaren aldetik ere jarri zitezken traba guztiak jarriz. Orain aldiz, dena dira presak eta dena dira betebeharren salbuespenak kutsatutako materiala gordeko duten zelda batzuk eraikitzeko. Eta azkenik, bideoarekin bukatzeko, gertatudan guzti honetatikan nire ustez atera beharko genuken ondorio garrantzitsuenetariko bati heldu nahi diot. Zaborrak ezin du negozio izan. Enpresentzako diru iturri bezala balio dezakeen artean, ez delako zero zabor helbururantz bideratutako benetako politikari garatuko. Hortxe dago koxka. Etengabe egiten dugun galderak ezin du izan zer egingo dugu sortzen dugun zaborrarekin. Bota, erre, zergak jarri. Galderak izan behar luke, nola aldatu behar dugu gure bizitzeko modua, gure produkzio eta kontsumo ohiturak, gure ekonomia sistema, gure lurraren erabilera. Nola aldatu behar dugu gure sistema zaborrik sor ez dezagun, inguruan daukagun guztia suntsitu ez dezagun. Nola helduko diogu benetan zero zabor bideari. Honeaino iritsi baldin bazea, eskerrik asko hau ikusteagatik. Errepikatu nahi dut hemen esan deten guztia aurretik publikatuta dagola eta azpimarratu nahi dut beste behin ere kazetari batzuk eta hedabide batzuk honen inguruan egiten nahi dian izugarrizko lana. Esan bezala hemen azpian jarriko ditut lotura batzuk informazio horretara iristeko. Nere asmoa izan da laburpen moduko bat egitea eta nere hondarralea jartzea gertatzen ari den guztia hau ahaztu ez dadin. Eta hoixe izan da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Agur.